Batzen da Buenos Airesen, zer Argentina guztian. Zer izor zaio alaitasun hau gure bigarren herrian. Ta gure seme euskal kumeak jaio ziraden tokian. Anola denok ez pozkidatu gaur ospatzen den eunkian. Orain 100 urte zan maiatzaren 22. guan. Nola herri jau besteren menpe txitaspertu bazeguan. Bertako seme ausarditsuak batzarrean kabilduan. Bildu ziraden menpetasunak astindutzeko asmuan. Errege ordeko edo birreia Espainiaren aurkeztari. Cisneros jauna aurkitutzen zan lurrauetan agintari. Ta gizon bortitz bihoztsuaiek esan zioten berari. Jauna loturak kentzera gatoz gu sortu ginen lurrari. Ala gizonak nola herriak denok dakigun moduan. Geldi-geldika azipuru ba iristen duten orduan. Nagusi edo jaberik behintzat ez dutena inguruan. Libertaderik gabe ez dago aurrerapenik munduan. Ez Argentinan bakarrik baizik beste herri askotan. Txitkakina da euskal semeak Amerika zabalontan. Beren ekintzaz mirarizturik nola dauzkaten ahotan. Hau ikusirik poztutzen gera gu behin baino gehiagotan. Orain 100 urte taskoz geroztik jetxi ziranak lurpera. Burubak jaso ta begiratu albalezate onera. Gaur ez luteke sinistatuko hau dala lurrura bera. Zergatik gauzak aldatu diren arratsetik egunera.
Lengo eremu zakartxo asko, gaur jantzirik belar berdez. Ikusten dira beteak zaldiz, abelgorrizta hartaldez. Zabal-zabalik dauden soroak, hartoz gariz nahi danalez. Inguratu bak beren bordekin, jauregiz eta etxaldez. Lentsa bolikan, etzan tokian, herri politen bizia. Agertutzen da salerosiko, etxe bikainez jantzia. Burni bideak alde denetan, nonai uri berezia. Ta Buenos Aires denen gainetik, euskaldun batek hasia.